eredu moduan izan berdu hemen gertatzen da nik uste gauza batzuk bai baina baina arteko desberdintasunak ere garbi ez, ez hemen gizarte zibiletikan ez uare eskola nahi da eh, demokratikoki edo pake, e, erabiliz urte askuan e, eh, behaien travesia del desierto propioa eukidute euskal herritikan ikusten interpretatua izan dudana eta orduan eh, adiez asamblea nazional hau dana eta egondia beste ekimen asko gizarte zibiletikan sortutakoak izan dira eta lortu duena izan da eh, bai abertzalia baina bai abertzalia estan jende asko ere proiektu hontan eh, burubora gizartzia eta biharko manifestazioa horren adibide izangoa izango horrengoia abertzalia dianak eta abertzaliak estianak oso garbi ikuste dutenak kataluniak eh, europako estatu izan berdula Eta guzti hor daten, unik uste Euskal Herretikan gauzak hartu behar baina garbiukiz bi herri desberdin bi prozesu oso desberdin eta, eta jakin zer hortikan zer aprobetsatuta zarrez.